etorri gurera. Haze saioa gurea, Bai. Segurako saioa daukago, jazki, inbidia apur bat diet gure lehiakidei, aritzen dira hemen imintzioka eta nik ere aritu nahi izaten dut. Bai. Horregatik duela gutxi egin nuen esperimentua, parean nuenari imintzio batzuk egin, horrela eta minutu bat ja eta esan zidan. Eski horrela ezin dizut DNI-a berritu. Polizia gente serio xamarra. Ez probatu, komisaldegietan. Baina mi luzen oso ondo. Garazi darroke ongi etorri. Eskerrik asko. Nortasun agiria berrituta. Bai. Noiz? Papatean datu bat inori ajola etzaio, no, baina. Duela gutxi? Bai. Eta? Imintzioak egintzen dituen ez? Ez. Arazo barik. Imintzioak mihiluzen soilik. formal nintzen. Eta mihiluzen imintzioak ondo gainera, ze 5. saioa gurean, 947 euro pilatuta. Ozik ez da? Bai. Bai. Baina oraindik ere zakua nahi, ez da? Ai, kara. Asko duenak gehiago nahi izaten baitu. Beti. Gaur akaso? Ikusiko da. Ikusiko da? Animo bikote. Eskerrik asko. Hala, izutan Ibane gure bigarren bikotea esan moduz. Bueno, aurrekoen finala be, zeuekin eginda ja dirutxua daukagu, baina honi buruz ez dugu hitz egin. Kontuz? Eta honek merezi du hitz egitea, Bai? Dinot, aurrekoen esan zutelako, hemen bildutako dirua ikasleentzat izango dela ikasketa bidairako, ezta? Bai. Oiartzen da, urtzara ikastolako irakasleak zarete, lankideak, hortxe, eta esan dugu Tarragonan izango dela ikasketa bidaia hori. Baina zuek ere joango zarete begirade modura edo? Tutoreak, bai. Ni ez. Baina Donibane bai. Donibane ari da, bere oporrak ere finantzatzen nola bait, Oporrak. Bueno, ja, txalo bero bat di, Baia sorti dauen, ikastola dara begire eukikulako, zenbat urte zuen ikaskidiek, bidaira doazenak? 5-6. 5-6, ondo. Begirale, ez dago begiratu darri. Ez da. Ondo motatzen Ez ikusta hobeto igual. Hori da. Ongi etorri bikote, sorte hon. Eta bikote berria, Aiza eta Paule gurean ongi etorri. Eskerrik asko. Lekitxarra bata, sopelarra bestea, lekitxar Gasteiztartua dena den Aiza, ez da? Bai, duela gutxitik, baina bai. Bertara eraman zaitu zuzenbideak, akaso? Bai, Nire zuzenbideak eta... Zuzenbidea ikasi baitzen nuen? Bai. Abokatua zara? Aholkulari juridikoa. Aholkulari. Bai. Euskal eta palagoa zara, ez da? Bai. Abokatua, zu zara Ni aholkulari. itzaletan. Eta zuk aholkatu diozu Pauleri miluzera etortzeko? Bai. Bai? Hala izan zen, prozesua nolabait, joango gara, edo norra Hala izan izan zen? Ja ez dugu Hori da gutxinekoa. baina bi Garrantzitsua, unai etorri zaretela, Paule, zu berriz gizarte hezkuntzan aritua, lanean ere bai? Bai, Ados? Eta surfarekin ere esan du, ilaski izan zuela harreman labur bat. Kontaktua. Kontaktua, esan zuen, aski da, nahikoa da, Probatu eta listo. goazen surfistak ezitzera, hemendik aurrera, eta gero gizarte hezkuntzara. Ea zuzen bidea harrapatzen duzuen miluzen ere, ados? Ongi etorri bikote? Neskak ongi etorri, sorte hon danoi, gu lekuak hartuta zeu epakarri falta, astera goaz. Osondo, basiko gara, baten maila inkotzen zu? Baukat, Dinot. ohitura hori, Bai, Bai, oso mitomano naiz. Ba, ni be bai esango nuke, Bai. Bueno, orain, jainkoekin eta jainkosekin, benetakoekin egingo dugu. Aro klasikoko jainkosa eta jainkoekin egingo dugu jolas. Bueno, badakizue Grezian, sasoi klasiko hori azten danien, jainko eta jainkosa batzu daude, erromatarretatoz, berdinak hartu izenak aldatuta, hori izango da parea osatzeko. Gaia, nordu maira? Neu. Arturroko leku mesedez. Jainko baliokideak edo, hori da, eta Erromako jainko eta jainkosak elkartzea, berdinak izango da. Zeregina, guazen denpora. Poseidon, Neptuno. Oi? Zeus, Jesus, Júpiter. Afrodita, Minerva. Ez. Atenea, Minerva. Afrodita, Venus. Bai, Herakles, Hércules. Artemisa, Diana. Oso ondo! lasai, bai. Zuen bihotatik nor litzateke jainko greziarra eta nor erromatarra? Ni greziarra. Bai, bilo greziarrak nik uste dut. Nik uste dut behin neugu bai, Greziara. Bai. Oso ondo, nik ez dakit. Zeus eta Jupiter, oso ondo, unibertsoaren jainkoak biak, Afrodita eta Venus edertasunarenak. Bai. Idazki, Bai. esaterako. Bai. No. Poseidon eta Neptuno itxasoaren jainkoak biak, Herakles eta Herkules, sekulako indarra, naturaz gainiko indarra zutenak, Atenea eta Minerva, jakinduriaren jainkosak ondolotuta, eta Artemisa eta Diana, besteak beste, ilargiaren jainkosak. Jainkotuta erabatzuek ere, 60 puntu! Bikain!
Makillaje gelan egon gara beste gunien, abestuten da zue, bai. Herkules, indartxuetan, indartxu. Ja, ni aritu nintzen, baina ez dakita bestia. Ni Claro. aritu, bakarrik ez geratzearen... Herkules, Bai. pero dantzan, bai, ondo. Niri Herkulesetik gustatu nintzen bestea, hilea zutan zeugan hori. Bai, ez? Ares. Abai. Zuek, ez? Abai, ala itzuten ibane, pareak osatzeko momentu. Bakardadaren jainkoa, jontaileria. Zuentzat, museo ospetsuetara egingo dugu bidaia. Museotara. Museo ospetsuak, badue, ala itz, lekura. Etxekoek badakite zein den Herkuleseko hori, eh? Museo hauek, Donibane, ze hiritan dauden, lotu beharko duzu. Guazen, denpora. Louvre. Paris, Ai, Artium. Gasteiz, do. Hermitage. Alaitz, kontuz. Horrela oskatuta Donibane, bai? San Petersburgo, Oh, ikusten? Prado. Madrid, Tate. Tate. Londres, Uffizi. Florencia. Opa! Zemata oskera, Zemata artelan. Zoten naizen ikasten. Bai hori ze, Louvre, Parisen, eta kanpoko piramidea. Berau ere oso ospetsua. Ramuntxok nola esango luke? A ver, Bai, besarka bat. Louvre! Ramuntxo. Frantseseko irakaslea. Prado Museo Madrilen, Uffizi izenekoa Florentzian, eta hau da munduko antzinako arte bildumarik ospetsuenetako bat. Hermitage, oso ondo esan duzu, San Petersburgon dagoen museoa, Artium, gurea, Gasteizen arte garaikidea lantzen duena, eta Tate, Londresen, 60 puntu! Gainera bi daude. Bi. Tate Modern eta Tate Britain, zoragarriak biak. Ba, bestelako ariketa batzuetan, neskak lanien hasteko, gogoz? Bai, basozie, ja, lanien hasi eta urduritasunak endu, ezta? Nakartuko dauleko, Aixa, basu ez. Bakasunetan, herriak kokatu beharko dituzu, provintzietan. Animo, zertegon guazen denpora. Bizkaia. Bermeo. Araba. Bernedo. Ai? Gipuzkoa. Beskoitze. Ez. Nafarroa. Beskoitze. Lapurdi. Beskoitze. Bai, Nafarroa. Berriozar. ondo. Nafarroa bera. Behorlegi. Gipuzkoa. Berrobi. Bikain! Gipuzkoan apur bat galdu gara, baina, ondo, Bizkaia eta Bermeo, nola ez? Beste, Ilaski jainkosaren jaioterria. Zeren jainkosa esan dugu? Gauza asko, ez da? Jakinduria, edertasuna, denak. Bai. Araban dago Bernedo, herri txikia hego-ekialdean kokatua, Gipuzkoakoa Berrobi, Tolosaldeako herria, besteak beste aproposa txerrikumea janai baduzue, ondo jaten da bertan. Nafarroan Berriozar, Iruña aldamenean, Lapurdin Beskoitze, Lapurdi ekialdeko herria, eta Nafarroa berean Behorlegi. Beste 60 puntu zuentzat. Ze ondo, hasi garan. Oso ere, isilik orain, aurrekoan bidalizuten, Roke, okerrez bagara, Alaizek eta Donibanek ez? Garazi. Garazi, bueno, gaur? pasa gara, bai. Ez baina nor bidali bien eurek. Bai, gaur nor bidaliko duzu, Berriro. Garazi. Garazi? Harto txarteko zizionatza. Egia, bidaltzezkero, haulena bidaltzen da, ez dakigu, Garazi, zuk frogatu kontrakoa dela bintzat. Demora. Marrazen, hasiko gara. Txori bat, pinguino bat, ahatea, luma, Ondo? Ai, oke? cisne bat, ahate... Bai. pavo reala edo indio jar. Oso, no? Bai, objektu bat. Opari bat, batu... bai, bokadi... albalesko papera. Bai. Oso, no? Bai. Vale. Manifestazio bat, aldarrikapena, aldarrikatu, aldarrikapen baketsua. Gertu, bai. Lanbide bat, ez da lanbide bat. Bai? Greba, Oso, grebadariak.
Bai. Bai, Garazi, erraza data. Kakauete bat, Bueno. aguakatea, Ez? jogurra, intxaurra. Ui! Kakauete krema. Kakauete. Ni adarra gozen, erraza data. Bueno, ia atera duzu, Zondo. Eta grebarakoia diskurtsoare antolatu daukazue mintzioka. Horrela? Hau ez? Zola garri. 60, hau pasoek. Aixa, Paule, zuen lana orain, aukeratzea, alaitz edo, Donibane, nor bidaliko dugu? Alaitz. Nor bidali nahi duzue, abilena edo aulena? Bitu ezagutzen. Ah, bale. Zakigu. Bidaliko duzue? Itxuan, alaitz. Alaitz, zondo? Eta alaitzek berak argituko du. Aulena edo abilena, zer den? Bai, alaitz, hemen ahoskatu ere zagin berreta. Zilik, denbora. Imintzioka? Dutxa, jaboia, albornoza, Bai. Hau. Arrazki bat, orain. txalupa, ogia, albarka, ogitartekoa, perrito kalinte. Jarri berriz? Bai, hot doga, oso. Hot dog, bai. Bai. Vale. Eguzkia, lainoa, eurila, hortzadarra, eguraldia, Oso ondo. Eta azkena imintzioka? jateko, kutxarekin, bueltak ematen kolakau, zopa, Bai, alaiz. kazuelan, Non? kailuak, Non? zerbait da. Italian espagetiak, eskutan arroza, Bai, alaiz. Zertzakipa. japonesak, palilloak, Kontuz? Gertu? sushia, Ez? woka, ez dakidua, kurria, jo que se. Nahiko hain du, Donibanez. Alai! Erreza zan, Japoniar jatetxe baten. Palilluk hartu eta sushia busti. Zertan? Sojan. Soja saltza. Soja saltza. Ez zakaniko txuriko ikateko. Ez. Oso Aukeran. gomendagarria. Ja, baina Ni probatu oso zuen. Nik ez. Ez, Ez, Basaltza, gazi Gazia, bat, bai. oso ona sushiarekin bikainduena. Bueno, Zuek, alaitz, zuek? Bai. Bai. Hori hobeto. Hoi zer da? Txuletata, no, alere, 271 euro dituzue apurtxuet, ikaslientza beste apurtxuei atetxe Kontuz, Japoniarrako. kontuz. 60 euro, Ondo, zer ondo, ondo. 60 puntu. Bai, puntu euro. Euro. Zer da, ba? Euro. Zatetxean gastatzeko. Euro. Aixa eta Paule, zuen artean erabaki. Nina. Aixa, zuzara trebea orduan. Mintzioka. Ez Bai, dakigu, bai, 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 Nahi bai. ikusiko dugu. Bai. Zuzenbidea ikasita, eta bar. Oituta daude, aholkulariak, inizioka aritzen. Dena asmatzen ari naiz. Animo! Denbora. Estula. Doministiku. Bai? Zukarra. Covida. Venga, bero. Gripea. Bero. Segi, Paule. Estula. Asma, Ez? Ai, kostipau. Mukia. Bai, bai. bai. Konstipau eta katarrue. bai. Katarroa, ondo. Katarroa. Hortza garbitu, hortz eskubila. Pasta. Oso ondo. Hortz dago pasta. Karameloa. Piruleta. Globoa, pusika. Bai, Bai. oso ondo. Eta denbora dago. Azken marrazki baterako. Lantza, balsa, pirago bat, kana. Barraka, Osatu, Aixa? Bai? ez dakit. Jesarri eta Zer da hori? Barraka bat. Paule? kamila bat, patera bat. Ez? Ez dakit. Ez dakit. Errautz, eske, ez dakit. Torri Aixa, koltsoneta bat. Bai, falta egun mugimendua edo, gora eta bera eta... Bueno, tunbeta jarri dugu bat. Bai. Gozo. Baina, Besteak bueno. saltaten saiatu naz, baina... Bai, ez zire mugitzen. Jarri dituzu, baina ez zire mugitzen. Agertu da hortzetako pasta ere, hemen mania pertsonal bat. Bai? Azpitik tira, Jende azten nagoitik. Bai. Inoa. Geratu da.
Ainoa deitzen diot serio jarri dagoan gainera. Jendea. Bai, jendea. Ba, bitu zelan ditugun markagailuak, berdin duta. Garazi Roke, hitz eskutua. Badu Garazi, Maira? Gero eta gusturago egiten dugun ariketa seguru Roke, ezta? Bai. Bai, guazten, denpora. Kartetan, Jokatu. apostue, Musa. fitxak, Paso. kasinoan, Segi. paso. Doinu, paso. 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 Posa, Soriona. antonimoa, Tristura. beste bat, Goibela. beste bat, Pena. paso. Paso. Emakumiek, Gizonak. hilero, Bileko. Oh, Pena, Ondo. Roke, pokerra ondo adierazi du, Pokerra. Kasinoan, fitxak, kartak, denak lotuta, pokerra, eta hori ez dugu asmatu, eta hortik aurrera, Berantz. full. Eta punturik bat ere ez. Estima, beira eurek ere hor, maita garriak oso. alaitz edo iguan ez eguen txanda, nordu Maira. Alaitz, hartu leku, Eta bueno, aukera, batzuk aldatuta abantaila. Hartzeko, ia sorti dauen, guazten denpora. Dordoka, Animalia. gainekoa, Oskola. Ondo. belarra, Ardilla. parkea, Txirristra. lurra, Parkea. grisa, Zementoa. Hitz hori. beste, Pasa. Segi. Pasa. erderaz, Cemento. Pasa. pasa. Ni, Alaitz. Antxon, Hala. Idazlea. Bai, eskerrik asko. graziosoa, Humorista. Humore paso. egilea. Hormigoia. Zementuaren ordez, hormigoia behar Gero, genuen. hementzen egoen ni pake-pakean, eta xelebrea hitza gertuenean, bueno, zure alde, aurrena esan du ni. Bai. Gero, Antxon, tal ere, Igual xelebrea Donibane bera izango da azkenean, 20 puntu, ondo. Aiza Paule, zegoen txanda orain, hitz eskutuan aritzeko. Badu Paule, lekura. Ona aiza ibilizari, Zezelan? Zegoen artien? Egun baten geratu ginen, bai. Ontarako, Bai, hombre. Ba, ia. Gozatzen duzu ben, guazten denpora. hitz egin, Altu, nondik, ahotik, zer, ahoa, ilargia, eguzkia, modua, hilbera, bestea, hilbetea, bestea, hilgora, bai. Ondo. Domina, irabazi, materiala, urrea, bestea, zilarra, Vale. paso. Zilarra, urrea, zer, domina, hitza, bigarren, paso. Ondo. Bai, berak ere materiala aurrez aipatu duta, Ja, bai. ondoren agertu zaigu materiala hitza. Baina oso ondo, momia ere saltatu dugu. Ja, bai. Bueno, etzen erraza. Oso ondo. Bendak, Egipto. Aurreko Bai, no? hirurak ondo esan da, 60 puntu zuentzat. Ondo eta aldetxu batzuk. Bai? Sortu dira hitz eskutua eta gero markagailuetan. 120 puntu bildu dituzte Garazik eta Rokek. Alaitzek eta Donibanek 140, Aiza Paule 180 puntu zuen markagailua. Tribuaren berben txanda. Betiko moduen, tribuaren berbek erabakiko dute. Zeinek jarraitu eta zeinek ez. Garazi, guazen sorteon, denpora. Gehienetan, maiz. Maiola. Gehienetan, maiz. Ospeka. Raitz? Gehienetan, maiz. handiki, Esamesaka dabilena plentzian. zanbela, Gehienetan, maiz. Handiki. Esamesaka dabilena plentzian. Txampleta.
Goibeldu, tristatu. Iztu. Enborra, ultzaman. Zambela. Tropelean, trumilka. Maiola. Aixa! Gehienetan, maiz. Denbora barik, geratu gara. Abokatua zuzara, baina hemen Jon Gongek ere erabakitzen du. Epailea ez. Hori da ditzuzen epailea bera. Ez da sartu, punturik ez daula honetan. Tropelean trumilka ospeka zen, hor utxe egin dugu bestela oso ondo, ibili zarete, Bai, alaitz, Donibane oso ondo. Donibane. Bigarren taula, zeuek estrainatu, guazen, alaitz, denpora. Nahazpila, istilua. Kirrimarra. Nahazpila, istilua. Biasoia. Aixa? Nahazpila, istilua. Kuzkurra. Nahazpila, istilua. Obaria. Arazi? Nahazpila, istilua. Tripetakoa. Nahazpila, istilua. Matrikula. Lotxatia, larraunen. Kuzkurra. Segurraski, arrosan. Araiz. Etekina irabazia. Obaria. Eztabaida zaratatxua bergaran. Kirrimarra. Kirrimarra, zeta gaitzen da, Urrezko puntuak hauek, Ondo utxita, lau zuzen erantzun da. 40 puntu bikote. Aiza, Paule. Hirugarren taula dator, zeuek hasi. Aiza, guazen, denpora. Baitu. Ebatzi. Janaria bigundu, antzuolan. Sasondo. Ukaldia, kolpea. Aizkola. Baitu. Ebatzi. Janaria bigundu, antzuolan. Sasondu. Ukaldia, kolpea. Kaldua. Lotxagabea, oinatin. Txakurmusua. Txima handia, meñakan. Zapazarra. Dilista. Aizkola. Egoera larria pasa. Aizeak saldu. Opa. Surfa utzita, baina taula ondo surfeatu dugu, Aixa Gasi eta Paule bukatu bikaina puntu zuentzat. Eta markagailuak honela geratu dira. Garazik eta Rokek 160 puntu, 140 puntu Alaitzek eta Donibanek, Aixak eta Paulek 240. Alaitz eta Donibane. Haze bikotea, Bikote oso ona osatu Bikote duzu, ederra. Bai, hirugarren saioa gurean, hauxe azkena. Bai. Izango da, bikoterik, zuek ere ondo, baina eskuzabalenetakoa diot. Hasieratik aitortu badute edo baitute asmo hori, guk irabazitako dirua, ikasbiderako emango diegu gure ikaslei, 271 euro joango dira Tarragon aldera edo eurak abiatzeko. Zuek pozik, Alaitz? Bai. Esperientzia ona? Oso ona. Balekoa? Balekoa. Zuen lankideen berri izateko ere... Kasi dituzute batzu. Hori da. Ez dakit, aprobetxatu zeurei mezu bat edo bidali nahi baiezu? Bueno, baina ez bakarrik Ramuntxo eta Naroa, denei. Denei. Eta batez ere ikaslei. Hori da. Ze ondo. Arro dongo die, ez da? Ikusiko Bai, dugu. zeuek ikustea, ze moduz, zeuek, Alaitz, Donibane. Egin eta gero, errepikatzeko guakin. Ze ondo. Bai, Tarragonatik oso bueltan beste bat igual? Adibidez. Bueno, Esan oso gustora egon garela, zuekin geue bai. Baita Eskerrik bai. asko. Kabikote, mila esker! Aurrera goaz! Bigarren fasea sailkatuta, Grazi Roke zelan. Ondo, osta. Bai, Ondo, hankak eta kanpoan okigu zake. Ederto, berbatxu batzuk asmatuta hementxe pasea lortuta, ondo. Aiza Paule zelan? pozik. Ah? Ondo. Ederto, sailkatuta, zerotik hasiko gara hori bai. Orain arteko puntuak desagertu, barriak bildu behar ditugulako. Definizioak, horretarako, Garazi, zureza lehenbizikoa, biok prest, denbora. Txoriak elikatzeko haziak ematen dituen landare arrunta. Alpistea. Bai, sagardogileen arrobia, sagardogileek nora jotzen dute, hondik ateratzen dute. Sagardia, ez dakit sagar... Bai, Sagartia, ez dakit sagarto... sagastia. Guztien artean lehena. Ez dakit. Ez? Beste modu batera zita. Guztien artean lehena. Lehena, alegia. Ai... Bai? Ai txindaria. Roke kontuz.
Urrazaletik hurbil dagoen itsasazpiko harri multzoa. Harri... Gertu? Bai? Urrazalea. Ez. Arrezifea. Garbitu berria den zoruaren adjektiboa. Labainkorra. Oso ondo. Eta etengabe airez beteta uste duguna. Itxeron, zer bazedem, Roke? Bai, gure barik urten jate. Gure barik, Gero, eurek, zer altu ikastolan Gernikan esate, ez da... Ezina kopiatu, ezin da txibatu. Egira. Badaukateia hori, euren alde. Eta zumi luzen zer. Eta zumi luzen zer. Bai, zentzago ezer esan. Ez que, neuri behatera. Ondo, iru, Oso ondo, oso ondo. Ia, ba. Aixa eta Paule, beste hain beste? Saiatuko gara. Zagik geratu zareten, hau entxeatzeko proba hau hitzezkutua aipatu duzu, bai, egin nuen entxegu bat. Hau ez honen gehiagin praktikatu. Bueno, askotan entxeatu gabe ere ondo ateratzen da. igual ez Beste dugu, batzuetan ez. Ea. Demora, Aixa, kostaldeko eremu gazi eta zingiratsua. Padura. Oso ondo, kalitatearekin beti bat ez datorrena. Kantitatea. Oso ondo, administrazio tramite ugari egiteko bete behar izaten dena. Bai. Idazkia, ez. Ez, beste modu batera, administrazioan Imprimakia. bikain. Lanbiden bilatzen tematzen direna. Enplegua. Bai. Soinu sarkorra duen haizezko tresna jolastia. Turuta. Turuta, hori bai. Kalte eta gaizei aurre egiteko modurik onena. Penitentzia. Ez, beste bat. Operan beste bat. Kaltei aurre egiteko modurik onena, Pazientzia. baita ere, baina, Ez, hobe, ez dakit. prebentzioa. Prebentzioa. Emakume bat entzat bere gurasoen beste alabetako bakoitza. Aizpa. Aizpa, oso ondo! Osa, ondo, 6, 60 puntu, haupa! Eta eroglifikoetan jolas egiteko, erronka bat, ze jende jatorra, etxean, erronkak luzatu, Bai, gurek erantzun. Txalo ero bat, etxeko, zuek. Hain zuzen, duela aste batzuk luzatutako erronka izan zen, eskatu genizizuen argazkiak zuen herrietan, barazki dendetan fruitu, barazkien izenak euskeraz aipatzen zituzen dendetako argazkiak nahi genituen, eta jaso ditugu beste Gernikatik, Amurriotik, Zarauztik, Getariatik, bejon dizuela, zuei ere txalo ero bat. Barazki eta fruituen izenak ala jartzen nahi duzue, aipatu digute, erronkarekin bat egin dutenek, goxoagoak direla. Euskaraz izendatutakoak. Bai. Eta gainera gu ere elikatu gaituzten, nolabait, ariketa hau osatzeko. Eroglifikoek lotura izango baitute fruitu barazki. Eroglifikoak sortu ditugu kasu honetan, zuek bialdutako erantzunekin, barre, garazik, klaro. Prezio berean barre, egingo dugu. Garazik, Roke, lehenengue, denpora. 2 oskalatan jaten dut. Alberto, Alberginia. Albert bada erantzunen zati. Alberginia. Nor da? Ez dakigu... Albert Txikoa. Albert Txikoa. Alberto, token du Albert Txikon, eta Txikonien ekenduta, Albert Txiko, Albert Txikoa. Argazkietan agertzen diren moduan. Ja. Albert Txikoa, jarriko zuen hor. Argazkietan fruituak diot, Bale. Zen horrekin agertzen ziren. Bai, txikon bera ere aldatuta argazkian. Oso ondo. Egiten zen dituzten, gero, txistuek? Bai. Albert Txikuna, zurregaz. Zer egiten da? Jotzeko. Gazta arrizen kontra, ustu, da gero, Garai bateko jolasak. orain, karo. Orain, Nintendoa eta. Bueno, zein Bigarren eroglifikoa, ideiak emoten gabiltz. Denpora. Laranja baino gehiago gustatzen zait. Pomeloa. Oso ondo. Teletabi horren izena, teletabia, Gibson, Pomeloa. Gogorra da, Bai. Hau, Garratza, gogorra baino, garratza. Bai, garratza. Bai. Enai bat bezale. Azukrea botatzen dio jendeak. Hortarako frutarik ez jan. Nik laranjiri be, bai? Bueno, lotxagar. Botata zan, bestela zin. Bueno, bako etxari berona. 3. eroglifikoa denpora. Ez zait asko gustatzen,
Arnaz, arnaz, Egin, ariketa? Arnaz estua. irna, sua, arnazia da, arn badik. Arnaza bai, egin ariketa. Irasa, sua, Irasa bada erantzuna ez. Irasagarra. Irasarra. Bai. Arnazari aldatu. Irregaitzik. Ira, sa eta garra, behien. Irasagarra. Oso ondo, Zen erraza hau. Irasagarra, gustoko duzue? Bai. Membrilloa ere esaten dira. Vale. Bai, garazi, orain gustoko duzu. Bai. Jakin duzunetik zer den askoz gehiago. 81 puntu, bikote! Ederto! Eroglifikuek, zemuz moltatzen zarie? Bueno, etxetik. Aiza, Pable? Ondo baina. Etxetik ondo bai, Erabiltzen duzu izena zuk erantzuteko. Zer moduza? Aize. Ez, lekitxon ez da... Ez Ez du dauka esan esan nahi hori. nahi bera, ez. Lastima. Aiza, begire egon nahi, torain bebai, definizio eta bituzte begi politxek. Hau, txalo beroa begia. Begire, haulan esan dut, ze kolore berezi. Dine, urdinet izlako, baina oso urdin berezia. Amarenak, txalo beroa eta amari ere. Ba zerentziona, haupa ma, esan gu. Ederto, bale, lotxatu da, ez da gitxia horako. Eroglifikuek, badatoz, lehenengoa denpora. Atzo probatu nituen aurtengo. Lauka kotxeak. Ka baderantzuna esati. Autoak. Ze kotxe da? Kakatak. Ka. Katia. Bai. Atzo probatu nituen. Kakatia. Ai. Ka, oiek, kia. Kakiak. Kakiak. Kia autoa. Vale. Kia autoa eta gainera askotan agertzen da. Bai. Bai. Erogliok izango du auto hori. Agian patrozinatuta dau. Kontuz, Kontuz, Hemen gau izan ezik da negozio hiltzezelako. Ondo. Kakiak. Bigarren eroglifikoa, denpora. Kozinatzerakoan erabili beti, Konkiz. Ez? baina ez. ze talde da? Berakatza. Berakatza. Oso ondo. Ona. Oso ondo. Bera eskua doi taldea. Da, parte bat behar genuen, bat ilunduta bera. Eta ikatzari ikenduta katza, bera katza. Ondo. Pabloren begiak oso ondo hemen ere. Asko espolitagak. Ondo. Bera katza oso ona, osasunerako. Bai. Ia ba. Hirugarrena, denpora. Umei etzai askorik gustatzen, Kulua. bikain. Kuku, eta otxoa kulu. Kukulua. Tuterakoak, kukuluak, kogollo gazteleraz. Gustoko dituzue? Bai, Lekitxeko antxoa batzukaz. Ondo. Berezik izanak antxoak. 60 puntu, oso ondo. Guluekin gertatzen da, Gaineko hauea askotan. Esaldi bihurriak denak onak. Gainekoak, bekoak, alde guztietakoak. Arazirroke? Bazen, demora. Bibote duna, Ez. Berasategi, Ez. Koldo, Ez. Juanba Berastegi. Berasategik. Eta Eta Koldo Izagirrek. Sortu. Zuten. Bibote Ez, du. sortu zuten. Tripontzia. Ez, sortu zuten. Bai, tripontzia. Ez, sortu zuten bat. Eta bibote duna eta tripontzia. Ez. Bibote duna eta tripontzia. Tripontzia eta bibote duna. Hori bai. Sortu zuten bat. Bat faltatzen eta. Eskopiatu nire zaurreratu. Oindarantzatako zueri, eskopiatu nire zaurreratu. Baina sartua, Sartua, ez da? Bai. Ez? Bai, sartu. Broma, lasai, hace tensioa, Ezin duzu lan egin jolan, ez da? Ja. Ezin duzu, Ze gogorra. profesionalen Mesedez. Bueno, mesedez. Arazirroke, urduritu gabe, lasai. Ondo ari gara, baina bizkor aldela, Bai. Demora bixi horrekin. Demora. Gustukoa Gustuko duzun norbaitek. Ezezkoa Esaten dizunean, halako bat jasoko duzu. Bai. Zora barri. Ze arrastra. Oso ona, Bueno, biak, abroko bai. Bai. Eta hirugarrena, Ja. bikaina. Antolatu esaldia, denbora. Naranjarekin, Forma, ez, kolore, ez, badira forma, forma, kolore, eta forma ezberdinekoak,
Baina laranjarekin lotzen dugu. Jo, zola gari. Hau, sartu da? Bai, sartu da. 8 segundo faltan, Zer da, hau? Arazi. Hori galdetute, une oro kalabazak. Jakin du ja, Gauaren esaldia. Ja jakin dugu, Denbora. Barrua ustua eta aurpegi bat baduzu. Marrazen badiozu. Presaude gau beltzerako. Hau ba, Zer ote da? lau! 120 puntu. Juan Baberosategi eta Koldo Izagirrek sortu zuten bat, tripontzia eta bibote duna. Gustoko duzu norbaitek ezezko esaten dizunean alako bat jasoko duzu, badira kolore eta forma ezberdinekoak baina laranjarekin lotzen dugu, barrua ustu eta aurpegi bat marrasten badiozu prest zaude gau beltzerako. Zer da? Kalabazie. Kalabaza? Ikus dezagun? Oso ondo! Bai, horixe! Komodina! Oso ondo. Ondo. Nik egin dut bidai, kasu honetan, Ibizara, badago, badakizuek kala guztiek izena dutela, badago, ez da broma, kala baza. Ahí ba. Han, Ibizan. Izan zarete zuek, Aixa Paule? Bai. Aixa bai. Bai. Olita, Baina eserekin. Ia, kala baza. Baina, bueno, sentitzen du, joder. Bizkaitarrontza berdina. Saiatu naiz, baina gainera begi hoiekin, gau, egozeinak egiten dira kontra. Esaldi bihurriak orain, bai? Bai. Berotuta? Prest. Horagarri, bat horremizikoa, denbora. Grezieratik. Honen izena, bost... Sistema honen izena, Grezieratik. Dator. Eta Bost izen... Bost idazki esan nahi du. Bost idazki esan nahi du. Hori bai. Bai. Ti pentsatu dut gaur zea faldu du? Zea faldu gaur? Kalabazak? Pentsatu dut gaur. Bai. Jasoko ditugu? Ni pentsatu dut gaur zutanik, bueno, hortxe gabiltzela, Kontuz, Bai. Bokalak orain, zuen lana, ados? Demora. Ez da. Ez da. Orekatzen. Ez da, Ez da. Erakartzen. Ez da, Ekartzen. Ekartzen. Ez da, Irakurtzen. Ez. Ez da, ira. Irakitzen. Ez da. Kitzen. Irekitzen. Ez da. Ez da. Aurretik bokal bat? Aurretik. Isten. Ez da irakitzen, ez da isten. Aurreko irekitzen bazen. Bai. Hori da. Bai. Nola segitzen duten, Saldia desagertuta gero ere, estoi segika. Saldia kantolatzen eren ondo aritu gara eta. Aguaneskak. Beste bat, denbora. Musikariak. Ez. Idazleak idazten gainean... Honen gainean idazten dutenak idazleak eta musikariak... Honen gainean idazten dutenak, Ez dira, idazleak... Musikariak, idazleak musikariak baizik. Bai. Bai. Hora, ez da la parta, Neskak. Horrein isilik. Euren artien, oi? Bai, ez da. Zerrote da. Aprobetxatu zeupe. Egiteko... Meditazio pizka bat eta... Guau. Aixa Paule? Bai. Erne? Bai. Ea, vokalak, demora. Bost, Bost. beste... Bost. Eta gero, puntako. Izarrari. Ere, honela deitzen zaio. Ez da, Ez da. Adore. Adiera. Honekin. Oikoena. Bi. Birurogei. Lasai, gaitza. Neskak, sistema honen izena Grezieratik dator eta bost idazki esan nahi du. Honen gainean idazten dutenak ez dire idazleak, musikariak baizik. Zer da? Musikariak. Pentagrama. Zer da? Pentagrama. Pentagrama, ikus dezagun. Bai! Oso ondo! Bai! Ondo! Pentagrama, musikariak idazteko balio dutena, ondo, Grezierako hitza. Bale! Pozik, Jo, Nahi gabe. Eta horrein soka tira. Garazik eta Rokek 240 puntutako mogina. Aisak eta Paulek 180 puntutako mogina. Ba, sokatirera goaz. Aixa Paule erantzuten zeuek lehenengoek, eta lehenengo erantzunarekin geratuko gara, azkarri bili. Oazen, denpora. Nola zuen izena Soviet Batasuneko zerbitzu sekretuak?
Paso. KGB, zer darama barruan, pantxinetak Nafarroan? Krema. Oso ondo. Garazi Roque, denpora. Nork margotu zuen azken afaria kuadroa? Da Vinci. Leonardo da Vinci, oso ondo. Aiza Paule, denpora. Zein herrialdetan dago munduko lehorreko sumendirik handiena? Afrikan. Hawaii, zein pailazo izan ziren azkeneko korrikan omenduak? Piritz eta borrotx. Eta Marimototx. Marimototx, parkatu. Bai. Parkatu Marimototxi. Bai. Tira, denborarik ez da galdu behar, neskak? Paso egitekotan, bizkorrago egin. Lehenik ere denbora asko dago. Garazi Roque, eutxe puntuei. Goazen denporan. Nafarroako zein eskualdetako ibarburua da Larraintzar herria? Herribera. Ultzama, zesan nahi dute TB siglek? Telebista. Oso ondo. Aiza Paule, denpora. Zein Galizia izan zen eutanasiaren aldeko ikono estatu espainiarrean? Pasazu. Ramon San Pedro. Aurrentzako abestia norantz doa Peru krokodiloa? Aurrera. Oso ondo. Eta gure alagoaz, Bai, Aiza, koreografiare badakigu. Pentsatu behar izan. Oso ondo. Garazi Roque zuek ere aurrera. Krokodilo bezala xe. Jan puntua. Guazen denpora. Zein euskal eskultoreren obrak biltzen ditu zero gravitatea erakusketak? Oteiza. Txilida da. Nola esaten zaio animalia jatorriko elikagaiak baztertzen dituenari? Veganoa. Bai. Aiza Paule, denpora. Zer izan da ogibidez Elisabete Garmendia? Idazlea. Kazetaria. Amaitu ezara zarrau. Adiskide honekin, Komodina. orduak labur. Betaki oso. Ez da esan atxarra hori ere, Adiskideanekin komodina. Komodina bera da adiskide ona. Bai. Ondo erabili duzue. 55 segundo. Nabarmen aurretik, Garazi Roque. Segi horrela. Guazen denpora. Zein kolektibotako taldeko DJ-a da Sara Goxua? Komodina. Chill Mafia. Mafiako DJ ekoizle, Sara Goxua. Eta zapore garratza orain, sokatirak. Aixa Paule, bizkor eta aldela zuzen. Guazen denpora. Zein koloretakoa da gorostiaren fruitua udazkenean? Gorria. Oso ondo. Garazi Roque, denpora. Zein arte disiplina saritzen du Tene Mujika bekak? Paso. Literatura. Zenbat gradutako ikuseremua du kamaleoi batek? 360. Oso ondo. Aiza Paule, denpora. Zein herrialdetan dago Kodiak uhartea? Paso. Amerikako estatu batuetan. Nor da Elsaren aizpa Frozen filmean? Ana. Bai? Hori bagenekien, Ondo jakin ere. Horrelakoak bizkor noski erantzun. 28 segundo. Segi horrela, Garazi Roque, animo. Guazen denpora. Zein euskal abeslarik egin du Shakiraren azken abestiaren bertsio arrakastatsua? Kainakai. Bai. Aiza Paule, zeuen txanda denpora. Zein ordutan da eguerdia? 12. Bai? Garazi Roque, denpora. Zein urtetako derbian zelairatu zuten Realak eta Atletikek legez kontrako ikurrina? 77 zen. 16. Zein energia sortzen du urak? Hidraulikoa. Bai. Hidroalkolikoa, ia, ezta? Pandemia astean. 8 segundo. Zer? Bueno. Ondo pasa. Bai, Azte segundo hauek ere. Animo. Guazen, denpora. Amerikako estatu batuetako zein hiritan dago Russian Hill muinoa? New Yorken. San Franciscon. Zein ikurrekin adierazten da? Batuketa... Eta denbora gehiago ere behar genuken, bukatu denerako Garazik eta Rokek. 276 puntu, Aixak eta Paulek, 144. Bueno, Aiza Paule, ze moduz? Estrenue, niluzen. Estrenue, Etorreko pozik. Bai. Bai. Ondo. Eta urrengo saioan berriro elkarrega zedoteko aukera. Hau pasuek! Oikote, grande! Azken saioan despistatu ziren apur bat, baina bueltan dira, Gure Garazi eta Roke. Roke eta Garazi, finalean 276 punturekin sailkatu. Dagoeneko lau zifrako Olimpoa konkistatuta. 1.223 euro irabazi dituzue. Tazakua. Noradoa hau irazki. Gaur jokoan 19.000 eta 228 euro. Zerbako eskaintzeko eureri? Bueno, sakua. Besteak beste, eta txarra. Baina haulan hori-garriren bat edo? Begira, Oskar bat? Miluze bat. Oskar bat, hobeto. Miluze bat. Oskar sariak, jarraitzen
duzue, sariketata? Ez. Bueno, entzun da bai, noski. Bai, hori bai. Bueno, datorren igandean izango dira. Oskar sariak banaketa izango da datorren igandean. Eta guk aktorekin egingo dugu jolas, Oskarre eskuratu duten aktoreekin. Eremuak gaur zakuaren bila adi. 2, 3, 4. Ondoren azalduko diren aktoreek egindako antzezpenengatik 2 Oskar sari, 3 sari edo 4 sari irabazte dituzten asmatu beharko duzue. Memoriarik eta egingo dugu, sortea beharko da. 1 segundu ditugu jokoan jartzeko, denpora. Marlon Brando. Ba, asko. Ideari, bai. Ez dakit lau, enbeste, ez dakit lau. Lau. Ez que nahi pini lauen momentu zuen dago. Meryl Streep? Meryl Streep. Lau, venga. Bai, hainbeste. Ez dakit, ba, mitika bat, aktrizona, askotzu, 3, venga. Catherine Hepburn. Hau zu jakin duzu. Bai, zaino con diamantes eta lakoak mitiko. Baina ez ideari bestekot. Zer, lau ipiniko gu. Lau. Bai, venga, mundu lau eri. Tom Hanks. Tom Hanksek nik uste dut Forrest Gump gaitzik bai. Bai. Eta Philadelphia edo igual. Bi. No, ipini bi. Jodie Foster. 40 segundu. Hau egaztiagoa, ipini bi. Venga, bai, bi. Vivian Leigh. Ez dakit nordan. Lo que el viento se llevó. Lo que el viento se llevó. Ba, venga, honek klasikoak ez dakit asko. Asko irabaziko izan, ez da? Venga, ipini lau, bai. Ez dakit, larra ere, vale. Sonpenek, nik uste bi igual. Bi, pelikulak ez dakit. Bat, fijo esan. Bueno, bat, karo. Bi edo hiru. Bi, venga, ipini bi. Guzu aldatu baten bat. Aldatzeko aukera, 6 segundu. Ideari beste. Denpora barik, aldatuko gara. Bat, 0, denpora. Bortxe. Jarrita. Aktore ezagunak. 2, 3 edo 4 Oskar sari dituzten galdetzen gabiltz. Tom Hanks. Ikusten dugu 2 Oskar sarirekin. Zuzena da? Jodie Foster? Sean Penn? Oso ondo. Tom Hanks, 83an bat. Philadelphia pelikulagatik, 84an bestea. Forrest Gump, lana dela eta. Jodie Fosterrek, 88an The Accused pelikulan. 81an Bildotzen isiltasuna filmagatik. Eta Sean Penn, 2002an irabazizuen Mystic River lanan zela eta. Eta 2008an Milk pelikulan izan zuen parte hartzeagatik. Meryl Streep. Goi mailako aktorea. 3 Oskar sari. Jarri dizkiegu. Zuzena da? Bai, trukakia. Eta hauetxeak Meryl Streepen pelikula sarituak, 1989an Krameren aurka, 82an Sophie's Choice izenekoa, eta 2011an, azkena, Burdinazko Dama. Marlon Brando, Catherine Hepburn, Vivian Leigh, aspaldiko aktoreak, 4 Oskar sarirekin jarrita guztiak erabiliko dugu trukakia? Nik ez dakit. Ez que nipez, hola nintziko gu. Bai. Hola nintziko gu. Ez dugu erabiliko trukakirik. Ez que aldatzeko eta ezin aldatuko Marlon Brando iruge. Baina jakin barik aldatzea. Catherine Hepburn, 4 Oskar sari asko da, baina zuzena da? Oso ondo. Eskerrak. No, 4 Oskar sari lortu dituen aktore bakarretakoa. 33an Morning Glory pelikulan, 77an ez eta asmatu nor datorren afaltzera izenekoan, 78an Lehoia neguan filmarekin eta 81an Urrezko Urmaelean lanagatik. Marlon Brando, aktore oso ezaguna, bitu Marilyn Monroen lagun mina. Bai? Bai, bere biografia bat irakurtzen noa naiz. Marlon Brandok, 19.000 euro ditugu jokoan, Marlon Brandok 4 Oskar sari eskuratu ditu? Bina! Marlon Brandok eta Vivian
Katharine Hepburn da bakarra, lau irabazi dituen bakarra. Eta ze esan, Garazita Roque zakuaren aurka, 5. pelikula ikusi dugu gaur. Jarraituko dugu, 1.223 euro irabaziak. Segi horretan. Zartu dekagun, geuk be, arteaz, eskerrik asko horregatik arren museotik bat.